negu gorrian ez dago plano berik. Krispeta batzuk prestatu, Katxalin etortzean sofan eseri eta pelikula bat ikusiko dugu. Ze, planona ez da, Zer moduz bitartean ipuntxo bat kontatzen badut. Denbora egiteko. Ipuin hau asto batekin hasten da. Asto hau zera zegoen, bordan lotuta soka lodi batekin, eta ez zeukan belarrik ondoan. Ez zegoen belarrik. Eta gozo samorratzen zegoen. Beraz, astoa serre, soka apurtu, eta txum, trukutum, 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 trukutum. Atera zen belar bila, gozea, setzeko. Ermitaren ondoan, belardi bat ikusi zuen. Eta han hasi zen. Belarra jaten gustora. Orduan agertu zen handikan basotik otsoa. Eta otsoak astoa ikusi zuen, eta pentsatu zuen. Nire afaria hemen dago. Beraz, poliki-poliki astoan gana hurbildu, eta horrela abestu zion. Agur, agur, astoko. Eta astoak esan zion. Ongi etorri otxoko. Orduan otxoak esan zion. Gaurko nire afari, ire buru tabiarri. Orduan astua pixka bat beldurtu egin zen. Zer egin dezaket. Orduan ideia bat pentsatu zuen. Eta horrela abestu zion. Angoitian hartalde, hartzainik ez dute bat ere. Baldin joaten bazineke, zikiro parea zenduke. Baina otsoa oso azkarra zen eta asto honek ziria sartu nahi dit. Bere ala jakin zuen. Eta horrela erantzun zion abesten. Oinandia tarantze, ezin frinkatu bezalaxe. Orduan astoak azkar erantzun zion. Han beitian ermita, meza entzun behar diteta. Eta turkoton, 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 turkoton. Bertan joan zen korrika, ermita barruan estali zen. Pum! Otsoa, batean harrituta galditu zen. Baina nola da posible? Eta horrela erantzun zion. Asto zarra mukizu, sobera maliz irakizu. Berriz errekaldean, harrapatzen bazaitut, ez entzuteko lanik izanen ez duzu. Eta horrela, otsoa goze gelditu zen. Ati! Bai? Iritsi nahi! Katxalin! Sukaldean nago! Bai, berehala noa. Artoa erosi dut krispetak prestatzeko. Oso ondo! Orduan dena prestatu eta goixo eseriko gara sofan. Ados! Tira! Zartaginean olioa bota eta artoaleak bota ditut ere eta krispetak. Ia prest daude, Katxalin. Gaziak ala gozoak? Berdin zait. Gainera, goseak akabatzen nago. Zu goseak hila, ze arraroa. Ezin duzu sinetxi ez da? Makin, eta oroitu, zartaginaten gabe mugitu behar duzula. Aurrekoan bezalaz gertatzeko, behetxikoak beltz-beltzak gelditu ziren. Eta gotxikoak egin gabe, hori marka guria. Bai, lasai. Ze usain goxoa duten pixka bat usain du behar ditutea, ja. Matxin, esteak botako ditut, ez duzu inoiz ikasiko. Tira, hartu gatza eta guazen egon gelara. Matxin, kanpoan egiten duen hotzarekin zeinen gustura gaude biok hemen elkarrekin. Bai. Zer ikusiko dugu? Ez dakit. Aspaldi ez dut gure bideo bat ikusi. Utziko didazu aukeratzen, mesedez. Tira, ondo da. Baina gero nire txanda, Ados. Arau. Hauntz bat horroka, bi mendiren artean. Zer dela pentx. Hauntz bat torroka bi mendiren artean, hori zer zen?
Baina, zekira ez da hau. Baina, telebistak ez du puzkarrik bota, zu izan zara, Baina, zekira ez da. Matxin, irriz lehertuan nintzen eta eskapatu zait, barkatu. Aizu, aserria pasatzeko asmakizun bat? Tira. Berdea ez da muskerra. Zuria ez da papera. Bizarra du ez da gizona. Zer dela pentx? Tipula. Ez. Ia asmatu duzu. Saiatu berriz. Berdea. Porrua? Bai! Asmatu duzu! Oso ona naiz. Bota beste bat. Baina zailago, Ze hori eus erraza zen. Ongi da. Bai, bota. Jaiotzez okerra. Gaztetan fanfarroi. Eta zahartuta zimur. Zer da? Ez dakit, hau oso zaila da. Bota pista bat. Berdea da. Eta mendian ikusten aldugu. Belarra. Ez. Loreak. Ez. Ez dakit, hau oso zaila da. Bota beste. Etxean badakizue. Bota beste pista bat. Irati. Iratxe. Irantzu. Ez. Iratzea mutikoa. Iratzea. Ze ona. Baina zaila, Oso zaila zer, bai. Matxin, Zer? pelikula ikusi baino lehen? Bai. Zer iruditzen txotxetan aritzen bagara? Txotxak? Bai. Begira, nik bi txotx eskutatuko ditut, eta zuk aurkitu beharko dituzu. Bitartean nik hotz edo bero erranen dizut. Jakin dezazun ongi ari zaren edo ez. Ez nuen jolas hau ezagutzen, baina oso divertigarria dirudi, bai? Ondo da, nik begiak itxi eta zuk txotxak gorde. Ados. Tira. Horrela ondo. Ja? Bai, listo. Hasten altzara. Tira ba. Ea ba. Hotz. Bero, Matxin, bero. Nun, hemen? Aurkitu du lehenengoa. Bai, ea bertzea aurkitzen duzun, Matxin. Bertzea. Ez, bero, hotz. Hotz edo bero? Hotz. Bero. Hasta aquí. Bero, nun. Bero. Sorgiñori. Ze zaila. Zu txapeldu, Matxin. Lartu. Tira, orain bai. Orain film bat ikusiko dugu, Astear dago gainera. Tira. Ea ba. Katxalin, baina zera dizara, baina lasai, baina. Matxin, horren dizut, goze nintzela. Baina, ze begira nola ari zaren uzten dena, hau da, kusidadea. Bokatu. Ez da pekatu. Katxalin. Ai, Katxalin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.